Ongi etorri jakindunera. Gaurko bideoan, higidura zuzen uniformeki azeleratuari buruz hitz egingo dugu. Higidura zuzen uniformeki azeleratua edo HZU-a ikusi gendun beste bideo batetan, zara. Higidura bat lerro zuzenan mugitzen dana, non azelerazioa ez den konstantea. Hau da, ez den zero. Hau da, azelerazio bat dago. Eta azelerazio hori konstante izango da. Beraz, abiedura aldatzen joango da, eta aldiune bakoitzako abiedura ez da izango bataz besteko abieduraren berdina. Ezberdina izango da puntu guztietan. Baina, bezitazu bat dauka. Eta da, azelerazioa eta abiedura norabide berdinan daudela. Izan daiteke ez, aurkara, hau da, desazeleratzen dagoala objektua, ala norantzko berdinean azeleratzen dagoala objektua. Baina norabidea, lerro zuzena, berdina da. Biak norabide berdinean apuntatzen dute, naiz abiedura, naiz azelerazioa. Vale. Beraz, ze daukagu? Kasu honetan, ez da abiedura konstantea, HZ1 zan bezala, baizik eta azelerazioa. Beraz, HZU-ko formula erabili daikegu aldatuta. Kasu honetan, V ez da konstante baizik eta A, eta aldatzen dana linealki abiadura da, eta ez posizioa. Beraz, gure formula berria da azelerazioa dala abiaduraren aldaketa zati denboraren aldaketa. Lehen abiadura zan desplazamenduaren aldaketa. Abiadura konstante zelako. Orain, azelerazioa da abiaduraren aldaketa denboran zehar, azelerazioa konstantea dalako. Beraz, beste formulagaz egin genuen bezala, delta V, abiadura aldaketa da azelerazioa bider delta T, denbora aldaketa. Así que, dekogu, V ken V0, amaierako abiadura ken hasierako abiadura, dala azelerazioa bider amaierako denbora ken hasierako denbora. Eta heltzen gara HZU-ko itxurako formula batera. V bardin V0 gehi A bider T ken T0. Kasu honetan, hemen isa uki beharrean V daukagu, eta hemen V uki beharrean azelerazioa daukagu. Magnitude orden bat gora egin dugu, erabatetan esateko. Desplazamendua abiadura bihurtu da, eta abiadura azelerazioa bihurtu da formulan. Eta hau da, konstantea dalako orain azelerazioa. Baina, zer gertatzen da desplazamenduagaz, isagaz. Orain isa nahiko zaila bihurtu da kalkulatzen. Hasiko gara bataz besteko abiadura gaitik. Ikusi gendun bataz besteko abiadura beti kalkulatu daitekela. Berdin da HZU, HZU-an edo higidura zirkular uniformean gauden. Beti kalkulatu daiteke bataz besteko abiadura. Eta beti izango da, egindan desplazamentoa, zati behar izan dugun denbora. Gero, abiadura hori izan daiteke, depende segidura mutan gauden, edo aldiuneko abiaduraren berdina doez. Baina bataz besteko abiadura beti kalkulatu daiteke. Beraz, formula erabiliz, bataz besteko abiadura, bataz besteko aizoilik, izango izateke isaren aldaketa, zati teren aldaketa. Hau badakigu jadanik. Baina, beste erabat dago bataz besteko abiadura bat kalkulatzeko, matematikoki. Eta da, amaierako aldaketa, abiadura, gehi hasierako abiadura, zati bi. Azken finean, oso logikoa da. Zenbat da lau eta biren bataz bestekoa? Ba, lau gehi bi, zati bi. Hau da, 6 zati bi, iru. Lau eta biren bataz bestekoa, iru da. Logikoa bezala ba, abiaduragaz berdina egin deteke. Amaierako abiadura, gehi hasierako abiadura, zati bi. Bi formula honek batuta, berdinduta parkatu, badakigu hau honen berdina dela. Beraz, biak ekuazio berean jarriz, desplazamenduaren aldaketa, desplazamendua, isaren aldaketa, isa ken isa 0, zati denboraren aldaketa, tekente 0, izango litzateke amaierako abiadura gehi hasierako abiadura zati bi. Bai, ezta? Orain, pasatuko dugu tekente 0 hau zatitzen dagoala beste aldera.
pasatzen dagoanez, beste aldera pasatzen da biderkatzen. Beraz, daukagu izaken isa 0 hemen, bardin, bat biren hau pasatu daitekelako biderkatzen, bat biren bider v gehi v0, hau azkenan berdina da, hau eta hau berdina dira. Eta biderkatzen tekente 0. Vale. Ze gertatzen da? V hau ez dakigula. Berez, ariketan eukiko dugu zein izan dan hasierako posizioa, zein izan dan hasierako abiadura, eta zein izan dan hasierako denbora. Eta bete euki dugu ez ezagun bezala, isa eta t. Baina orain beste ez ezagun bat daukagu v. Eta zer da v? Ba, v jakiteko joan behar gara lehen lortu dugun formulara. Lehen formula lortu dugu, non v ezagutzen ditugun parametroekin zerikusia duen. V0 ezagutzen dugu, ariketak emango digu beti, edo kasu gehienetan. Azelerazioa ezagutu daikegu konstantea dalako, ez da aldatzen azelerazioa, eta t eta t0. Beraz, formula hau hemen sartzen badugu, dana isa eta teren menpe geratuko litzateke. A konstantea dalako. Beraz, sartuko dugu formula hau u-ben. Hau da, v hau izango da bardin trozo hau, zati hau. Beraz, formula hau v ordezkatuta izango litzateke isa bardin, isa 0, pasatu dugulako gehitzen, isa bardin, isa 0, gehi bat biren hau, atera dugulako kanpora errezago izateko, isa bardin, isa 0, gehi bat biren, bider hau v dala hau guztia, v0 gehi a bider tekente 0, hemen daukagun bezala, hau da v gehi v0. Lehen hemen parentesi tartean neukaguna. Eta hemen v0 gehi v0 agertzen da, beraz v0 gehi v0 da bi v0. Logikoa hemen bezala. Eta gero kanpoan neukagun parentesi hau, tekente 0. Beraz, lioso dirudi baina erreza da, Hemengo parentesian, u-ben ordezkatu dugu hau guztia, lehen lortutakoa. Eta ekuazio hau txukuntzerakoan lortzen dugu isa bardin isa 0, gehi bi v0 zati bi, bada v0. Bi v0 zati bi da v0, bider parentesi hau. Gehi a bider tekente 0, bider parentesia ere. Parentesiak danari biderkatzen diolako. Beraz, hemen daukagu parentesia bider lehenengo atala, bi v0, zati bi. Eta hemen daukagu parentesia bider bigarren atala, a bider tekente 0. Parentesikoa tekente 0 ere danez, bada tekente 0 bider tekente 0. Hau da, t kente 0 berbi. Eta ez dugu astu behar hemen kanpoan zegoen bat zati bila. Datorrela bataz besteko egitetetik. Beraz, lortzen den formula amaieran da isa bardin isa 0, hasierako posizioa, gehi hasierako abedura bider denbora aldaketa, gehi bat biren bider azelerazioa konstantea dela, bider denbora aldaketa berbi. Beraz, hemen daukagu lehenengo kasua non jadanik isa eta t ez dira linealki aldatzen. Baizik eta karratura dagoaz, esponentzialki aldatzen dira. Eta orain ikusiko dugu zer esan nahi duen horrek. Baina formula hau nahiko luzea dala, eta liosoa iruditu aldala, dator HZ-uren kasuaren bezala bataz bestekotik. Lehen HZ-uren kasuan, beste bideon ikusi gendun, bataz besteko erabili gendula isa kalkulatzeko, boren bataz besteko erabili dugu V kalkulatzeko eta sartu dugu formula osoan. Eta hortik lortu dugu txurro oso hau, nahiko liosoa dirudila, baina egietan simplea dela. Bi formula simple hauetatik datorrelako. Eta beno, formula hau ja buruan daukagula, oso garrantzitsua dalako, ikusi daikegu ze gertatzen dan,
hasierako magnitudeak 0 direnean. Ose, azkenan gu, askotan esan dugun bezala, referentzia sistema, aukeratu behar dugunez, aukeratu daikegu hasierako posizioa 0 izatea, eta denbora 0 izatea, eta hasierako abiadura 0 izatea. Horre, hiru gauza horrek erlatiboak dira. Guk aukeratu behar duguz, erreferentzia sistema bat aukeratzerakoan. Azelerazioa da ez dana erlatiboa, baina beste gauzak bai. Beraz, ariketa askotan, T0, ISA0 eta V0, bata bestea edo hirurak 0 izango dira, ariketa askotan. Beraz, ulertzeko zelan aldatzen dan ISA terekiko, emango dugu hirurak 0 dirala. Kasu horretan aukiko geunke, ISA0, 0, badoia. V00, badoia atalau ere. Eta bakarrik gatzenako zati hau. Eta T0, 0 da, beraz, parentesia barruko, T izango litzateke soilik. Orduan daukagu ISA, bardin, bat biren A, edo A zati bi, bider T karratu. Perfecto. Badaukagu gure formula simplifikatuta. Eta lehen lortu dugun beste formula garrantzitsuan berdin egin daikegu. V0 bardin 0 eta T0 bardin 0 erreferentzia sistema egokia aukeratuta. Lortzen dugu V bardin A bider T dala. Beraz, HZ1 konstantea zan abiadura. Orain abiadura ez da konstante, orain konstante da azelerazioa. Eta grafikoan horrela jasi daiteke. Lerro zuzen bat ez dana aldatzen denboragaz. Zer gertatzen da abiaduragaz? Orain abiadura linealki aldatzen da tegaz. Zergatik esaten da linealki aldatzen dela? Grafikoan adierazita lerro zuzen bat bezala ikusten dalako. V bardin A bider T. A da lerro zuzenaren malda. Horregatik aldatzen da linealki. Eta zer gertatzen da isagaz? Orain isa esponentzialki aldatzen da. Karratura dago T. Beraz, orain isak parabola bat adieraziko du. Bere higidura parabolikoa izango da. Eta honek zer esan nahi du? Jadanik gauzak ez direla zuzenki mugituko isa erdatzean. Denbora pasa ala, denborarekiko, Denbora pasa ala, lerro zuzen batetan mugituko dira, baina ez uniformeki baizik eta uniformeki azeleratu da. Kontuz izan izenagaz. Beraz, orain, denbora, abiadura, da aldatzen dena linealki, lehen HZ1 X zan aldatzen zana linealki, eta orain X edo isa aldatzen da esponentzialki. Eta hau oso garrantzitsua izango da ariketetan eta kontuan hartzekoa. Karratua berbi edo karratura dagoanean magnitude bat, kontu gehiago kibar direlako kalkuluekaz. Gauza berri bat da eta hau izango da agian zaiena. Ikustea formula honetan, zelan lan egin karratu honegaz, bereziki T0 ez danean 0. T0 0 bada errezago izango da. Baina bestela, kontu asko kibar izango dugu, beti karratu hau ebasterakoan parentesitik gauzak ateratzeko. Eta beno, hau izan da era simple batetan higidura zuzen uniformeki azeleratuaren sarrera bat, gero ja ikusiko dugu sakonago beste bideo batetan, hau ariketa batetan zelan ebasten den ondo. Espero dut balio izana eta gogoratu. Webgunean, nahiz YouTubeen jarraitu jakindun.